Askok eta askok lotzen du Euskal Herria txistu, tamboril eta dantzariekin bakarrik. Baina nork, nola eta non, taxutzen ditu halako musika eta dantzarako tresnak. Besteak beste, Tolosan, eskuz, Jose Manuel Agirrek. Egunon. Kaixo, Jose Manuel Agirre. Berdin. Zemuz gara? Ondo, da zuek? Ondo, oso ondo. Betiko matxan, Tolosalde honda, guztu atortzeko honea. Ebalde ara zeu gaina eta. Kategorikoa. Bai. Ze, lan? Hemen txe, bai, goiza pasa. Ontxe pandero batzuk eta preparatzen, ja eguarrik eta bat oztela, eta hemen jendea jamuitzen hasi eta horrekin txegi, ontxe momentu enten. Tope hoan. Bai, ontxe. Iza eta lezue urte sasorin bat bestia baino fuerteagoa, edo? Ontxe izangoa igual, fuertentxona, materialak eta kursok eta hasi dira, orduan prestatuta genduen gauza asko salduta, eta gero, orain ja eguarrik eta aprotxatzeitu jendeak, opariek eta itxeko, eta hortatik alde batea panderok eta hainbat gauz ere inbehar izateitu, eta gero ere ointxe azten gara bizkat ere tamborradatako Donostiako eta Azpeitiako eta tamborrak egiten, reparatzen da bar. Ia, gaur zertan egizia? Momentu ontatxe, harrapatu nazue, panderoi eta txapak jartzen, materiala preparatzen, gero arratsaldean ja partxe batzuk jarri, eta ja montaketak eta bukatzeko lan hortan txe. Jose Manuel, hazi eta buka panderok zugitea dituzu? Bai. Segur, ibiltzen zuen? Uztai egiteko edo? Bai, uztai egiteko ibiltzen dugu urkia eta pagoa. Gehien bat urkia ibiltzen dugu momentu honetan. Hasiera batean pinuare erabiltzen gendu, baina pinuare beti auskorragoa, biuinagoa. Biusio, ez da? Da orduan nuen ibiltzen dugu erabat urkia, gehien bat urkia, pagoare erabiltzen dugu. Pizkat lehen pagoa egiten gendu, prestigioko edo egur sendoago zelako, baina praktikamente materiala oso antzekoa da, resistentzia aldetik. Musikari kapritxoso asko getorriko gara, ba? Aurrela sineide eta neurri hontakoa eta... Kapritxosoa baita ere, baina nik uste azkenen perkusioan, gaur egunen perkusioi lehen baino askoz garrantzia handia ematen zaio. Orduan, hotxak eta ateatzen dien desberdintasunak, bakoitzak nahi ditu bere... Bai, eta beak hori lortzeko, guena etortzen die, eta horiekin lan egia esan erresa izaten da, porque joi definituta ekartzen dute zer nahi duen. Asko zailago izaten da hemen aten sartu eta zer nahi duen, argi ez dakin antzako, horrentzako lan itaz nahiko zail izate, bai. Euskal Herritik kanpoa bilatzen dezu, materiala? Bai. Esportatzen dezu? Bai. Nora... Esportatu barkuka, trailerkak eta ez, ezta? Targeka instrumentu batzuk juteia, bai. Tamborrak, damolinak, panderoak ere, bai, Katalonia alden ere desente saltzen dira, adibidez. Eta bai, Frantzian, tartek Alemaniare tokatu izan da, Finlandian, bai, eta tokatzen diola sueltoka. Gehien bat gero perkusioan da bizten, perkusionista hondik igual grabaketa batzuek egin behar dituen, edo gauzzeaz batzuek, baina badakit hemen ze materiala egiten den, da horren bila espreski tortzen dira ere, bai. Jose Manuel, sekula bereiz ez dituten hiru gauz, danborra, atabala eta danbolina. Zer den zer? Dena... Tamborra handa biltzen olako moukoi, ezta? Bai, tamborra beti, tamborra esan duen, azkenean tamborra unibertso guztian da tambor bat, korputz bat, eta larru bat, edo normalen bi larru izaten dituzte, sokakin, lehen garai baten txuntxuna esaten ziren, dambolinai txuntxuna. Txuntxuni iparraldeko zer ere. Baita ere, bai. Bai, ere txuntxuna, baina hemen ere txistularia diri berez txuntxuneroak deitzen zitzaien. Osea, txuntxuna, poko pedo hori delakoa. Orduan, tamboril, dambolina dena, azken finean dambolina bezala edo txuntxuna esaten diona, izango litzake hau. Badi argazki zarretan ere, damolina hondiok. Joi oso beste kontzeptua da atabala, ez da? Bai, atabala deitzen diau diametro hondigoko instrumentua, ez? Artizau lan izan, eskuzindakoa, larruan trataeran, kordela, kontratxepetuk, edo kanpoko materialakin ekarritakoa, soinu mailanean antzemangoa. Bai, antxumen larrutan, gezurre bai irudi ere, antxumea, kanpo librean ibilitakoa dan, edo granja baten hazitakoa dan, kiston aldea dago. Soinun bai? Bai, soinun ez, eskun hartutakon ja antzematu itxeiozo. Animalia, estresa dute hilda balima dago, gua ez dago gizonik partxe baten jarriko uniken tamor baten. Jata, buelta, Mateu.
Jose Manuel, hemen, dultzaina edo gaitea ere ditze zer honi, ezta? Bai, bueno, Naparraldean da gaita bezala. Gaiteroak eta bar, Bai, bueno, suertez nik askotan zateet hemen bi izen ditun instrumentu bat dela, ez? Dultzaina ikusu galdeu, hausianik ezautzezeten tresna. Bai, bueno, mira, da pixkanik ibiltzen detena, azkenean tuboa da. Zeuk egindako hasita guk, ezta? Bai. Eta, bueno, dauzke zazpizulo aurren bat atzean, bi eide hemen, eta instrumento simple bat da, ez? Gero kaina emango, pentsatzen? Gero kaina bera jartzen diau, mi doblekoa, kaina bera bat. Mi doblekoa, hori da. Onta eskatu horrezupa, bai, ionei, ospizkate bateatzen dion. Errespeto guztiarekin izan da, musika tresnak gutxi izango dira munduan, dultzainak adina arerio duenik. Haren soinu kirrinkariarengatik batetik eta bestetik, goizean goiz jotzen delako, oraindik gautxori asko ohean dagoenean. Gaur, dultzainarekin adiskidetu behar dut. Asko eskatzi alda aprobatzen guztia, beste gainean batekin. Kapritxo sartu zait? Bai, motel. Zer nota hartuko? Do jartzak, hola itxi, hori, da hoi girigita hola, girigi hola, da hoi errezen hori jokoi. Hau zen nota da? Eman mikainak hilasai, hoi do badek. Presio, egin maiok. Bueno, enbokaduratik eta deiko klarinetiak eta asko lehenbiziko gotxak eta ateatzeko zailo bezala. Bueno, erresa honek ere, karo, gero notak eta ondo jartzea eta hori zailak. Honen, instrumentu ere zaitasun bat beste gehitzen zaiona da kalen ibiltzen garen. Kalen ibiltzen garen, movimentuak eta karo hor sugetatuta eman berdezu ez. Gero oso, ni beste bat izan detena ere, hotza ere oso kontraria handia da. Nik pasaituten hotzik handina dultzaina jotzen izan dira eta honen, San Martin batzutan izutza, Jesukriston izutza botezun. Normalen goizen gaina? Bai, eta goizen behatzitan hasi eta eguardiko 12 arte haitu ginen jotzen. Eta eguardiko 12 amaikitako itea jundakon, sutondo baten sozialen, orduntxe epeltzen hasi. Baina mendiko botak indazekin da, okarrena, sufrimenduik handina, etzan eskuk, etzan korputza, ez Espainiak. Hemengo muskuluak ez ziren berotzen, da ezin jo, gaizki jotzen. Aldagizu hori behazen egiten joan. Ata honen pasamentzun otzik handina. Xabier Letek kontzertu baten. Arire egiten da. Xabier Letek ata honen ematako kontzertu baten. Ez naiz batea harritzenik. Jose Manuel, eskerrik asko. Bai. Zure talerko eskor dotore benetan da interesgarri honetako ate izabaltzeatik. Eta sorte hon. Bai, igualmente eta eutxi honi eta... Naizen arte. Bale, oso ondo.